Garaia da Zumaiako herri eskolan. Logo berria daukagu. Den-denona da logoa, jaiotzetik handi egin arte. Eta kolore bakoitzak bere izanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun ugara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzki-izpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. DHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako herri eskola. Eskerrik asko. Zumaiako herri eskola, euskal eskola publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakinminak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. Gaurtik gerora hazten etorkizuneko ametsak egiten ditugu. Zumaiako herri eskola. Denok egiten dugu. Denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Zena bagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez alegoke, euskal
geniari youtuber, ala bertsolari, irakasle albaitari, surflari ikasle, gutako bakoitzaz gain, denok irabazle. Atzo joan zinelako, ia joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Nola itxasoraino menditik ibaia, herri eskolaraino heldu dut maia, berdin du jatorriak, berdin koloreak, guztiok gara zelai bere koloreak. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, gaur ere bagoaz herri eskolara. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, gaur ere bagoaz herri eskolara. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, gaur ere bagoaz herri eskolara. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Gure herri eskolan etxekoa zara, FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira Miskira irrati saioa. ¡Ay, Matilda! Otra de Jiménez de Rían, ezagutu zentudan, zurekin ikusten nun, zero bat infernuan. ¡Ay, Matilda! Zerrutira, urnintzen bihatzera, ene bihaz barruan, argitu nuena. ¡Ay, Matilda! ¡Ay, Matilda! Gaur gure irratsaioa hemen dugu martxan, elatxe bostekoa posita kantuan, eskalada zitzeitera Xabiri elkarrizketan, onura eta kalteak adi bertan. Jarraian esango deu albiste eta guraldi, horoskopo txoroa bitxikeri ugari. Urte betetze alaiak, agenda eta galderak, zorionak guztioi gora irabazleak. Loiolako zeru gorriak, erdibana idatziko ditugun historiak, ikutara kezka guztiak, alperrik dira resiak, egoak ditugun ontzat, eldorain eskutik tagoazen amets berriak idazten saiatuko gara elkarrekin, eldorain eskutik tagoazen bide berriak argi
Kaixo, egunon, hemen gaituzue astero bezala iskira-miskire irratsaioa eskaintzeko prest. Gaurkoan hemen irratsaioan LH bostagelakoa gaude. Fatima, Ekia, Alex, Oskar, Alaitz, Moaiet, Eki, Ema, Ibrahim, eta aurkezle lanean irantzuetan ineu aiora. Gaurko irratsaioan gela guztiak hartu dugu parte. Lan handia egin dugu eta oso pozik gaude hemen egoteagatik. Gaurkoan, Xabi Uribe Ondori elkarrizketa bat egingo diogu, eskaladaren berri emateko. Izan ere ostiralean, gu ere eskalatzen izan baikinen Elgoibarren. Eguraldi, albiste, agenda eta hainbat gauzan artean urtebetetzen berri ere emango dizuegu. Bukatzeko, joan den asteeko irabazleak esango dizkizuegu. Hau guztia abesti politez apaindurik, eskaintzeko prest gaituzue. Beraz, 3, 2, aurrera ekipo! Lehengo ostiralean, LH bostekoak Elgoibarreko rokodromon eskalatzen izan ginen, aste azken, ostegun eta gu ostiralean. Beraz, honen harira gure laguna den Xabi Uribe Ondori eskaladari buruz elkarrizketa bat egitea pentsatu genuen. Ea gustuko duzuen. Orain, Xabi Uribe Ondori elkarrizketa bat egingo diote eskaladari buruz, Eki eta Kia, aurrera! Orain, Xabi elkarrizketa bat egingo die Eki eta Ekiak, aurrera. Kaixo, Xabi, gogoratzen alduzu egin zenuen lehen eskalada, nolako izan zen? Nere lehen eskalada izan zen Josemiten, Zumaian, nire eskalagunakin eta bere anaisakin. Eta oso ondo. Oindala, 36 urte. Zenbat urte dara matzazu eskalatzen? 36. Zergatik gustatzen zaizu eskalatzea? Eskalatzea gustatzen zait ez talako kirol bat bakarrik. Da bizitzeko era bat eta lagunagin eta natura neoteko oso aukera politia. Nolatan hasi zinen eskalatzen? Eskalatzen hasi nintzen, arrauna utzi nun, leheno arraunian ibiltzen nintzen, eta nola oso potentia bihar nun niteko eskalatzen hasi nintzen. Beldurra sentitzen alduzu batzutan? Bai, batzutan bai. Eskalatzen bilurra oso ona da. Hola pixkat buruakin jokatzeko era bat da. Zein izan da bizi izan duzun momenturik zaiena? Momenturik zaiena, paretian behin gelditu ginean 8 egun. Ataskatuta, Estatu Batuetan. Bai, hori izan zen momentu zaiena. Zein material da ezinbesteko eskalatzeko? Ezinbestekoa, soka, arnesa, katuoinak eta mosketoiak. Hobe duzu rokodromoan ala mendian eskalatzea? Mendian, duda gabe. Rokodromoa da entrenatzeko mendixan geixo eskalatzeko. Zein tokitan eskalatzen duzu, adibidez, Euskal Herriko mendia, Pirinoak edo Mont Blanc bezalako lekutan? Euskal Herriko mendietan eta denbora dakatenean mundu osoan. Gonbidatuko zenuke jendea eskalatzen probatzera, zergatik? Nik askotan gonbidatu da jendea eskalatzea. Ze kirola oso politia da eta jendea, eta gero kirol horrekin asko ematen dizu kirol horrek. Zer ematen dizu eskalada beste kirolek ematen ez dizutena? Ze ematen dien? Gauza asko. Adibidez, lagunak neoteko, natura neoteko, norbea garaitzeko beste era bat, eta, gauza asko. Beste kirol batek ematen ez dizuna, ez dakit hori, ez dakit nola esan, baina, ez da kirol bat bakarrik, da bizitzeko era bat. Hori da eskalada. Esaldi batean, zer da zuretzat eskalada? Eskalada bizitzeko era bat. Bizitzeko era oso on bat. Eskerrik asko, Eki eta Xabi. Presio guzti honekin probatu
inorekin hemen naiz beste behin adore tanta batekin. Bate jakin zerekin presio guzti honekin probatu desekin el naiz fio inorekin hemen naiz beste behin adore tanta batekin. Ongi etorri antzerkira plastikozko antzokira bakarrik zauden zirkoren erdian. Ongi etorri antzerkira plastikozko antzokira bakarrik zauden Suizan ezik dana dago prest. Eskura zauden ametsak benetakoak ez diren referenteak. Gaizki sentitzen zara lasai ez da zure errua, kanpotik zatoz ku ez dela bizitzera. Orain giroa laitzeko horoskopo txoroaren berri emango dizuegu. Aurrera Ema eta Fatima. Aries, ingleseko azterketan suspenditu egingo duzu. Tauro, arranplan zaudela marrazo batek jango dizu. Géminis, errealeko partido batera joango zara eta marrero kamiseta emango dizu. Cáncer, mendian zaudela zuge batek koska egingo dizu. Leo, Hawaiera joango zara eta mantarraia batek pikatuko dizu. Virgo, komunian 2 milioi euro topatuko dituzu. Libra, ogia erostera joango zara eta Shakira ikusiko duzu. Eskorpio, eskorpio batek pikatuko dizu. Eta odola aurre pepitak aterako zaizkizu. Sagitario, zure gelako argiak pizten zaudenean elektrokutatu egingo zara. Capricornio, leioan mobila ikusten zaudela, mobila eroiko zaizu. Akuario, larun batean akuarium batera joango zara eta ureta eroriko zara. Piscis, ostiralean Messi ezagutuko duzu. Eskerrik asko bikote! Abesteko behar itxez ezer ezagiteak zaila eraza bihurtzean. Iraieko igande batean itxaso atxera hueltan. Erdi bana Toyota zarrean zenbat handizok erreko irtera. Elurra bidertzean, elurra bidertzean. Elurra diok nori, gauan biztigo zeani, hasi bestela zegin. Eta batzutan gogoratzen naiz, saiatu eta ezinaz. Egiazkoa zaizun guztiak, eman ohi duen minaz. Soilik kontatzeko gai, egun batean hautsi izango naiz. Kaleak luze eta seul gauez, zure zain. Erdi banako biota zalean, zenbat handizok erreko irtera. Elurra birentzea, elurra birentzea. Zer iruditzen zaizue eskaladarekin lotuta Xabik emandako aholku batzuen berri ematea? Oraingoan eskaladaren onura eta kaltei buruz hitz egingo dugu. Aurrera Laitz eta Ibrahim. Eskaladak ematen dituen onurei buruz hitz egiten badugu, esan osasun fisikoa, koordinazioa eta oreka, osasun mentala, gaitasun kognitiboa eta gizarte onurak lantzeko balio duela. Zure gorputzaren jabe egiten zara eta zure indarra kontrolatzeko aukera ematen du. Arazo konponketarako gaitasuna, erlazioa eta motivazioa lantzeko ere balio du. Osasun fisikoa. Gorputz osoko entrenamentua da, indar muskularra, bereziki enborra eta goiko aldea. Erresistentzia kardiobaskularra eta malgutasuna hobetzen dituena. Koordinazioa eta orekan mugimendu bakoitzak doitasun handia eskatzen du. Eta horrek oreka eta motrizitatea garatzen laguntzen du.
Osasun mentalak estresa murrizten du eta kontzentrazioa hobetzen du. Ikerketek diote depresioari eta antsietateari aurre egiten lagun dezakela. Gaitasun kognitiboak eskalada arazoak edaztea denez, erabakiak hartzeko abiadura eta memoria lantzen ditu, konfidantza eta autoestimua indartzen ditu, eta taldean eginez gero lagun berriak egiteko eta komunitatea sortzeko aukera ematen du. Aldiz kalteak, lesio fisikoak, arriskuak, nekea, koste ekonomikoa eta bar izan daitezke. Lesio fisikoak, eroketek edo mugimendu bortizek bihurrituak, kolpeak edo zauriak eragin ditzakete. Gainera, gainkargatik ohikoak dira atzamarretako, ukondoetako eta sorbaldetako lesioak. Arriskuak akats teknikoek edo materialen hutsak, altuera handiko erronkak eta lesio oso larriak, heriotza barne, elkar ditzateke, eguzki erredurak, intsektuen ziztadak edo eguraldi txarrak, hotza euria ere kalteak eragin ditzakete kanpoan eskalatzean. Ikusten duzuenez, onura kaltea baino askoz ere gehiago dira, beraz, animo eskalatzera, eskerrik asko Hirukote! Kristaletan sua gerira, zapiz estalita kanpoan, lastargien garai hauetan. Zu eman zu beldurrik gabe, gerritean itoko zarete. Bezala gehiago balira, errekaren beste aldea. Orain, ekik eta emak albiste batzuk aurkeztuko dizkigute. Aurrera albisteekin. Igandean otsailaren 22an 100 urte beteko dira Urolako trena inauguratu zutenetik. Bidaiarien eta merkantzien garraioan eginkizun garrantzitsuak bete zuen tren horrek Urola bairaran. Aurreikuspen guztiak gaiditu ditu Arroabeko Zumba taldeak Zumaiako Lubaki kiroldegian antolatu duen Zumba beraiagatik jaialdi soladiriakoak 200 lagunetik gora aritu dira dantzan edo jaialdiaz ikusle gisa gozatzen eta horiek guztiek egindako ekarpen ekonomikoa Azpanogi elkarteak jasoko du. Zorionak. Santelmo jaietan egingo duten helduen danborradarako entseguak datorren ostiralean hasiko dituzte. Saioak ostiraletan eta larunbatetan izango dira. Zumaiako herri eskolak Sagarbiden duen gimnasioan egingo dituzte saioak. Ostiraletan 9:30 10:00 bitartean egingo dituzte eta larunbatetan Bazkalondoren 3:00 4:00. Mareak izurde baten gorpua ekarri du Zumaiako Itzurun hondartzako hondarretara. Larunbat goizean, udaltzaingoak jakinarazi zuenez atzo astelehenean erretiratu zuten hondartutako animaliaren gorpua. Gertu merkatarien eta ostalarien elkarteak neguko azokan egin zuen zozketaren 5 irabazleek saria jasoko dute. 100 euroko erosketa txartelbana.
Pasaden larunbatean egindako argazki txoroa igo ziren artean aukeratu dituzte aurtengo inauteritako mozorro onenak. Pradeles eta Ayuso banakako edo binakako lehiaketan eta Lego taldekoa. Banaka edo binakako lehiaketako irabazleek 80 euroko saria jasoko dute gerturen erosketa txartelaren eta 200 euroko saria taldekoan. Merezi izan duela bizitza oso bat borrokan txiaren kontra korrika dordoka atera punxa litroka emekiko azikatzen arroka eta zenbat gau egon garen zeru ardi galdetzen jakin gabe erantzuniko teten ta galdetzen hasi aurretik zergaitik jarraitu honekin gokoratu daiki duguna gure maitasuna. Orain aste honetako agenda eskainiko digute Fatimak eta Ekiak. Aurrera! Otsailaren 25ean asteazkena Marizi Zesma musikaria eta Nerea Inglesiaz irrintzi taldeko zuzendariaren eskuti sozaldi bat egongo da. Sozaldia 6:30 hasiko da eta izenburu moduan irrintzia eta komunitate garapen artistikoa euskaraz jarri diote. Animatu parte hartzera! Zineforumaren barnean datorren ostegunean otsailak 26 Weapons pelikula botako dute Aitamari zine aretoan arratsaldeko 7:00. Zak Kegerrek zuzendutako beldurrezko eta misteriozko pelikula bat da. Otsailak 27 berriz, 11 urteko gaztekontzat mural tailerra antolatu dute arratsaldez 5:00. Gaztegunean animatu zaitezke. Egun bertan, ere, Aitamari zine aretoan nor naizen baneki antzerkia emango dute. Arratsaldeko 8:00. Azkenik, asteburuan, Eba Victor zuzendatutako Sorry Baby filma komedie dramatikoa emango dute arratsaldeko 7:30 aurrera. Nola itzultzen den hizkuntza bakar batean ondo lertzen den helburua garbi gorrotatzea alden dakidanetan esango dizu nola ez hasi berri isilik geratu nintzen irainetan igerian alaberrez baina ez dizut bueltatuko bat bera ere ez Txitu nazazu albazu erreinu daukatera ikite zugandik saldu. Orain Oskarrek eta Alexek eskaladari buruzko bitxikerietaz hitz egingo digute. Aurrera Alex eta Oskar. Baldakizue Katuanka modernoak baletean inspiratu zirela, eta lehenengo errokodroma 1974an iraiki zela, eta Alex Honoldek estatu batutako Taipei etxe horratza eskalatu zuela, eta gainera 508 metro zituen. Harrigarria, ezta? Bia bat eskalatu zen lehen aldian kainamosokekin izan zen, eta bi handienak 1200 metro neurtzen ditu. 1200 metro? Bai, Alex, 1200.
Eskalada 2020 urtetik disiplina olimpikoa da, eta munduko rokodromo indor handienak 53 metro neurtzen ditu. Hau bitxikere pila, Eskerrik asko Alex eta Oskar, eta orain urtebetetzeak berri emango dugu. Aurrera! LH4A gelako Amets Urriztondok 10 urte beteko ditu otsailaren 29an, baina martxoaren 1ean ospatzen ditu. LH4A gelako Leire Bernedok 10 urte beteko ditu martxoaren 2an. LH4D gelako Walid El Idrisik 10 urte beteko ditu otsailaren 24an. LH5A gure gelako Ibrahim Nazirik 11 urte beteko ditu otsailaren 27an. LH5C gelako Egoa Gallegok 11 urte beteko ditu martxoaren 2an. LH6A gelako Naia Larburuk 12 urte beteko ditu martxoaren 2an. LH6B gelako Dana Etenak 12 urte beteko ditu otsailaren 27an. LH6A gelako Ana Rauta Jauregi tutoreak urteak beteko ditu martxoaren 2an. Orain Moaiedek gaurko eguraldiaren berri emango digu. Aurrera Moaied! Egun on guzti hori. Gaurko temperatura gutxienez 9 gradu eta gehienez 23 gradu egingo ditu. 30 kilometro orduko haizea egingo du. Zumaian eta haizea ekialderat joango da. Gaur eguzkia goizeko 8:04 atera da. Eta zeirako gutxietan joango da. Bihar egun lainotuta izango dugu. Gutxienez 11 gradu egingo ditu. Eta gehienez 23 gradu. 26 kilometro orduko haizea izango dugu. Eskerrik asko Moaied! Eta orain Adi, gaurko lehiaketaren txanda iritsi da eta aurrera Alex. Hau da 3 eta 4 mailakoentzat galdera. Non bizi izan zuen momenturik zaiena eskalatzen Xabik? Berriro diot. Non bizi izan zuen momenturik zaiena eskalatzen Xabik? Eta hau 5 eta 6 mailakoentzat galdera. Zein material da ezinbestekoa eskalatzeko? Berriro diot. Zein material da ezinbestekoa eskalatzeko? Gogoratu erantzuna txukun LH5A gelara ekarri beharko dituzuela. Zuen izen abizenak eta gela jarrita. Idatzin nuen hau este bat aspaldi, ilusioz betetzeko eta tentean beste konpainia ona jateko ondarekin. Ez dut gehiago arroba dago kantauri itxasoa, nizuta zala nago txarrira zuzezuntre Eta orain aurreko asteko irabazleen berri emango dizuegu. Hau urduritasuna ez da?
Hau izan da 3. eta 4. mailakoen artean irabazlea. LH3Cko sare eskudero erantzun zuzena inauteritako asteartea izan delarik. Eta 5. eta 6. mailakoen artean LH6Dko Magi Jimenez izan da erantzun zuzena Marten izan delarik. Zorionak bioi! Agur esateko unea iritsi da. Hau izan da, LH5 taldeko neska mutilen prestatu dugun saioa. Mila esker guztioi zuen arretagatik. Gogoratu datorren astean LH3C gelakoak izango ditugula beraien irratsaioa eskaintzeko prest. Zuen gustukoa izan delako beste bat arte. Eren sugeren itzala Santa Grazitikan Zarra Kastelura Eta rigoraren auzolan eredua Eskutik eskura hori ere bagara Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan Zer gara euskara beraz bagara Maixux eta erramunen herrian Maitasun eskutiz baten bide luzea Siberutik mende baldera Junkerare fandango berri bat bezala Iraia berri baten bila Horrika, arrandaren eraldia Lumani berria